Valentziaga gaindituta, lider jarraitzazu Espainiako kopan, nola junda gaurko eguna? Bueno, oso egun gogorra da, eta gaurko eguna berezia da, azkenean Valentziaga urteko karrerariko berenetako bat da. Eta lidertzan iritsi ginen, beste egunean Santikutzen, egun gogorra pasa genuen, azkenean Bidasoatik eta etortzen ginen, baina gaur sentsazioak desberdinak izan dira, goraka ondo sentitu naiz, pena azkenean pixkat, isua jaitsi eta gero ez dugu izan gure aldetik entendimendua eta iesaldia bat eginda eta metara iritsi da. 10 egunotan demostratu duzu maila bikainean zaudela. Bai, hori da, beldurra naukan azkeneko egunak pixkat gaizki pasaren dutela, baina erakutsi dut golpe pedalona daukadela eta kriston egunak egin ditu dela. Espainiako koparen azken kolpea falta da? Hori da, 2 aste bakarrik gelditzen dira, nirekin konfiantza handia dauka taldea ere eta ni uste eta espero dugu taldean gelditzea. Zorionak. Mila esker.